Igea janari bilketa iten, urtero bezala, irukide ikastetxeen iteana, eta elkartze geha supermerkatu ezberdinetan, adibidez gaur gaude BM, Eko eta Eroskin. Pixka denetik, gehien bat, garbiketako gauzak, latak, olioa, pixkat, urten zehar reotea daudenak, makarroiak baita, adibidez, igual ez dugu hainbeste eskatzen zoze freskoa gehiago, iraute ditugun gauzak. Jende animatua, pentsatu eguna baino gehiago, poliki-poliki bai joa, marrak alde hasia. Gabonak izan da iala izter, jendeak parte atzura eta animatzea, sentsibilizazio ere bai notatzea da, hola. Orduan, nik uste jendea asko animatzea olako gauzeta. Ez dauka zoze jarrita hau behar deu, nik uste dela jasotzea. Zoze jasotzakin eskertze duela, jendeak behau, eta naizta gutxi izan, horrekin nahiko haukau. Nik zoze jartze beak gutxinaka gutxi hoi handitzen dijoa eta hoi da garrantzitsuna.